Estatu frantsesaren erreforma instituzionala delata, joan den ekainean, prefetak hainbat proposamen publikoak egin ditu, Ipar Euskal Herriak kuadro instituzional bat izan dezan. Lehenik, zeintzuk dira estatuaren erreformaren ondorio nagusiak? Bai, egan behar da egungo egunean, badela testuinguru bikoitza. Egia da aldeatetik hor dugula estatuaren erreformaren testuingurua, baina bestaldetik ere bergoratu behar da, azkenek urtetan, iparraldean eztabaida instituzionalak izan duen bilakaera, eta bereziki aieteren konferentziaren biharamunean, hemengo sentsibilitate politikoak ados jartzen dira iparralderako estatus berezi bat eskatzeko estatu frantsesari. Orduan, gertatzen dena da, egoera berri bat indarrean jartzen da Euskal Herri osoan, konponbide prozesu bat abiatzen da, eta momentu hartan, beraz, hainbat eragilek erraten dute, heldu da garaia iparraldea Pariseren gandik onartua eta errespetatua izan dadin, eta hortarako terminoa da, beraz, iparralderako estatus berezi bat. Eta orain ematen nahi den eztabaidak parte batez erantzuten dio sekuentzia honi eta estatus bereziaren galdeari. Orduan, estatuan martxan den erreformak berak, hiru ardatz ditu nahiko sinpleak, lehenik eta behin Frantzian diren eskualdeak edo erregioak handituko dira. Eta gure kasuan, Ipar Euskal Herria sartua da Akitanean, eta oso motzean, egan nahi baitu heldu den abendu bukaerako, lege berri bat egongo dena, Akitania hori bilakatuko du eskualde handi bat, juntatuz berarekin, Limousin eta Poitou-Charentes eskualdeak. Horrek egingo ditu 5 milioi biztanle. Gero, apalago den maila, egungo egunean ordezkatua da departamenduekin. Eta iragarri dena da, departamenduak desegingo dira. Eta azkenik, antolaketa instituzionalean den lehen maila, eta da mankomunitateak edo herri elkargoak, horiek ere handituko dira, eta horiek ere ikusko dituzte beraien ahalmenak indartzen. Beraz, horiek dira estatu mailan indarrean den reformaren ardatzak. Egun, Ipar Euskal Herria Pirinio Atlantikoko departamentuan kokatua da, eta ez du inungo onarpen instituzionalik. Ze desberdintasun da prefetak aurkeztutako proposamenen artean, eta ze berri ekarriko lukete horiek gaur egun dugun egoera instituzionalari. Leheno erran bezala, prefetak joan den ekainean main gaineratzen ditu proposamen batzuk, lotuak direnak, azkeneko urtetan hemen iraganden sekuentzia politikoari, eta lotuak direnak egon den lurralde kolektibitate eskakizun hori. Gauzak bergoratzeko, berda erran dela urte bat, beraz 2013ko udazkenean, ordu hartako Frantziako lehen ministroak, Jean-Marc Ayrault, publikoa egiten du estatuaren posizioa lurralde kolektibitatearen eskakizunari begira. Eta posizio hori da, estatus bereziari ez, baina gobernu frantsesa ados da Ipar Euskal Herria tresna politiko batekin, hori da erabila den terminoa, hornitzeko. Eta hori egitekotan, behar da, indarrean dagoen frantses legediaren baitan. Prefetaren proposamenak etortzen dira irizpide orokor horren gauzatzerat. Eta bi formula zehatzak beraz main gaineratzen ditu. Alde batetik bada formula bat deitzen dena poloen formula, eta bitzez erraiteko polo batek suposatuko luke iparraldean, egungo egunean dauden herri elkargo edo mankomunitate ezberdinek osatzea halako tresna amankomun bat, zeinak, pentsatzen aldugun, ez luken berezko eskumenik, baizik eta iparralde mailan lurralde antolaketa plan bat osatzeko gaitasuna. Hori da poloak, formula mota bat, prefetak proposatu duena, eta gero beste formula da iparralde mailan osatzea herri elkargo bakar bat. Eta horrek suposatuko luke
indarrean diren egunean 10 herri elkargoak deseiten dira, eta iparraldeko herriek erabakitzen dute herri elkargo berri bat eta bakarra iparralde osorako osatzea. Formula honek poloaren formulari begira duen ezberdintasun handia da, kasu honetan badira eskumenak, badira kompetentziak, eta horietako batzuk nahiko importanteak, tartean garapen ekonomikoarena. Eta orduan zertara dator orain proposamen hori, aintzinetik frantses gobernuak uko egin badio gehiengo zabal batek defenditzen zuen estatus bereziko lurralde kolektibitateari. Antxusen ere lehenago egan bezala, prefetak mainaratze dituen proposamen horiek, etortzen dira lurralde kolektibitate eskakizunari gobernuak emandako erantzun baten gauzatzeko. Horren baitan. Erantzun hori bikoitza da, zeren jaten du ez lurralde kolektibitateari, baina aldi berean ez du jaten, ez dizuet ezagon hartzen. Da, tarteko urratx bat, egan nahi duena, ez dizuet emango nahi duzuena, baina gauzak aldatuko ditugu alatare iparralderako tresna politiko bat finkatuz. Gaur gaude egoeran, nun eta konstatatu behar da motzean estatuak ez digu eman guk eskatzen geniona, eta finean, bojoka dinamika batean, nahiko logikoa da Pariseren postura, zeren hain denboraldi laburrean estatuak erratea iparraldeko gizarteari zesintxoak zirezten aitu dut eskatzen duzuena eta torri emaiten dizuet nahi zinutena, hori nire ustez nehork ez zuen sinesten eta sinetxiko, bi urtetako tartean. Ordan, estatuak egiten du biliokoa, logiko hartzen du, zuen nahi zuena ez, baina beste zerbait. Guri da orain azterketa bat egitea, eganez, guk berresten dugu iparraldeko gizartean, gehiengo zabal batek, eskatzen duen lehen urrats hori, eta da, estatus berezi bat lurralde kolektibitatea deitzen dena. Hori eusten dugu. Kontua da, bihar aurrera iteko aldarrikapen honen alde, zein dira guretzat baldintza hoberenak. Ea prefetak proposatzen dituen formula horietako bat gure egitea, edo ez. Eta hor niretzat erantzuna ez da baitezpada prefetaren eskutik etorri diren proposamenen azterketan, baizik eta estatuaren reformak nahiko epealdi laburrean utziko duen panorama hori ongi irudikatzea guk aurrera eraman nahi dugun borrokari begira. Eta zehazki mintzatzeko, pentsatu egin behar dugu. Lurralde kolektibitatea irabazteko epe ertainean, zein behar dugu kondutan hartuz, bihar hartuak izango garela, eskualde biziki handi horretan, Akitania bat, juntatua izanen dena, Limousin, Poitou-Charentes horrekin. Eta guk pentsatzen duguna da, bada aldagai estrategiko bat, gure burua kokatzeko indar harreman eraginkor batean Pariseri begira, eta da lurraldetasuna. Eta guk pentsatzen dugu, indarrez jarraitzeko estatus bereziaren aldeko borroka Pariseren ukazioaren aintzinean, oso importantea da iparraldeko lurraldetasuna finkatzea. Eta zein da beraz sorturen jarrera intxusen prefetak egindako proposamenen aintzinean? Gure jarrera, erran behar da lehenik eta behin kokatzen dela Eskola Herria Baien baitan. Gu Eskola Herria Baiko sentsibilitate bat gira, eta Eskola Herria Bai dagokio eztabaida publikoan, beraz, postura bat hartzea. Alatare, baitu gure gogoeta propioak, eta izan dugu barne prozedura bat aztertzeko egoera, eta kontuan harturik erreformak utziko duen panorama, lehenago erran bezala gu gaude motzean
iparraldeko lurraldetasuna finkatzearen alde. Eta hortarako, objektiboki bada formula bat hori ahalbidetzen duena, eta da, herri elkargo bakar baten antolatzearena. Hori erran eta bi baldintza dira oso importanteak. Oraingo eztabaidan, eta da, iparraldeak baditu bere baitan errealitate ezberdinak, eta hor ere simple egiteko, horietako bada barnekaldea eta kostaldea. Erran nahi baitu, baserri eremua eta hirigunea. Eta 158 herri lituzken herri elkargo bakar baten antolatzea ez da gauza erretxea, eta ez da bat ere evidentea, hain zuzen ere, barnekaldea eta kostaldean arteko oreka bat harrapatzea ibili molde hortan. Eta guptzatzen du hori dela baldintza biziki importantea. Eta atzera begira ikusteko pixka bat, 2007an Ezker Abertzaleak Ipar Euskal Herriarentzat autonomia estatus bat aldarrikatzen zuen. Proposamen hori eskualerriaren subirotasunaren bidean etapa gisa aurreikusten zen, nonbait pausu taktiko bat bezala. Eta ondotik sortuk bat egin zuen lurralde kolektibitatearen alde. Nola uztartzen da egun sortuk herri elkargo baten alde egitea Euskal Bidearen proposamenean? Hain ere, galdera da Euskal Bideaz, eta guk dugun galdera egungo egunean da bidearena. Gure helburua oso argi da, eta da Euskal Herri batua, Euskalduna eta burujabea, erran nahi baitu, independentea. Bide hortan markatu dugu urrats bat estrategikoa dena, eta da autodeterminazio eskubidea, eta erran dugu Euskal Herriak bere egingo duenean autodeterminazio eskubidea, independentziaren ateak irekiko ditu, herriak erabakiko du, nahi duen horra joan, baina puntu hortatik ordurako izan beharko du kuadro bat edo marko bat ongi osatua eta bereziki ahalmen legegile eta ahalmen ekonomikoarekin osatua. Eta horregatik atera genuen 2007an delako proposamen hori, eta da autonomia, autodeterminazio eskubidearekin hornitua. Orain, orduz geroztik ze pasa da, lehenago komentatu dut, Aieteko konferentzia egon da eta konponbide prozesuarekin egoera berri bat Euskal Herri osoan. Eta iparraldean berean, eraiki da kontsentsu biziki zabal bat, erran genezake iparraldean dauden sentsibitateen espektroan ehuneko 80 barne biltzen duena, lurralde kolektibitatearen alde. Hori ez da gure proiektua. Baina bada iparraldeko gizartearen gehiengo zabal batek onesten duen pausua. Eta beraz, gu kontsentsu horren baitan kokatzen gara, zergaitik zen lurralde kolektibitateak ordezkatzen du estatus berezi bat, ez da marko edo kuadro estandarra, baizik eta zerbait pentsatua dena iparraldeko errealitateari egokitzeko eta erantzuteko. Orduan, estatuak ez du borondaterik agertu orain artean, eta hain zuzen ere, gatazka bat, zer da gatazka bat, da kontrajarriak diren bi borondaten arteko talka. Eta gaurko prozesuan erraten dugu nun dago trukoa, da alde bakartasunean, eta nahi du gure borondate propioz eman gainitzaken urratsak, eta gisa hortan, estatua bera behartuko dutenak muitzerat. Eta erraten dugu, gure estrategia Ipar Euskal Herrian hauxe da. Gainera ez da berria, zen aspaldi gabiltza aldarrikatzen, defendiatzen nazio eraikuntzaren estrategia, funtsian dena, herri bezala alde bakarreko urratzen estrategia. Hori aurrera eramateko, pentsatzen dugu, beraz, lurraldetasuna finkatu egin behar dela. Eta egia da, egungo egunean, prefetak egiten dituen proposamenetan, badagoela
maltzurkeri puntu bat. Eta zer da hori, eta da, botatzen ditu formula batzuk, eta apostu politiko bat egiten dut, da, ni segun naiz, Euskaldunak, hemen iparaldekoak, ez zireztela gai izanen zuen artean ados jartzeko. Eta gure ustetan, prefetak gisa hortan, egiten digu hor dago bat, gure burua antolatzeko gaitasunari begira. Eta guk erten dugu, hor dago honi, erantzun egin behar zaio, kanta ofentsibo batetik. Eta hain txusen ere, estatuari eakutsiz, gure auto-antolakuntzarako gaitasuna. Eta bukatzeko, berriz ere irudikarazteko bidearena, nik errango nuke, gurea herri gisa zer da autodeterminazio prozesu bat. Eta autodeterminazio prozesu batek funtsian baditu 3 etapa. Lehen etapa da autoafirmazioa. Bigarrena da auto-antolakuntza eta hirugarrena da autodeterminazioa. Oan, pixkat guri zaila egiten zaigu guri onartzea, baina erran behar dugu iparaldean bakarrik lehen etapa hori igaro berri dugu. Eta ni pentsatzen dut, hain zuzen ere, estatus berezi baten eskakizunak aieteren konferentziaren biharamunaren testu inguruan hori adierazten duela, iparaldeak erraten du, existitzen gara eta zer nahi dugu estatus berezi bat. Baina orain, autoafirmazio honetatik bergira auto-antolakuntzara pasatu. Eta puntu hortan digu prefetak egiten hor dagoa. Eta egiten dugu, kanta egin behar dugu, kanta ze moldetan lujaldetasuna finkatuz. Eta hortik, aintzina, zein da ondoko urratsaren bidea, beda, hain zuzen ere nazio eraikuntza, eta da, 7 herrialden artean johatuko genuken bidea. Baina bide hori aurrera eramateko funtsezkoa da iparaldeak bere lurraldetasuna finkatzea.